Baino gehiago onartzeko erabili da. Eta honek suposatzen du guztikoaren 1,7a. Eta gero, bueno, ba, betiko bide tradizionala ere, aitorpena zita bidez edo presentzialki egiteko, dagoeneko 93.000 ia hitzartu dira bide horretatik, eta horietatikan 2.200 baino zertxobait gehiago Errenta Plus aplikazioaren bidez izapidetu dira. Beraz, esan genezake momentuz oso balorazio ona egiten dugula aurtengo errenta kanpainarena, eta bueno, gogorarazi oraindik beste hilabete geratzen dela, ba, bakoitzak ogasunarekin dituen betebehar horiek, ba, betetzeko. Eta orain hitz emango diot Xabier Arrutiri gaurko gobernu kontseiluan onartu ditugun erabakien berri eman dezan. Ba, egun on denoi, gaurko gobernu kontseiluan lurralde oreka berdeko departamentuarekin zerikusia daukaten bi gaien onartu ditugu alde batetikan baserritar misto profesionalen deialdi berria eta bestaldetik Gipuzkoako landalurren mugarrien digitalizazioari buruzko diru laguntza deialdi berri bat ere bai. Lehendabiziko gaiari dagokionez, baserritar misto profesionalena, bueno, esan dudan bezala deialdi berri bat zabaldu dugu aurten. Programa honen helburua edo xede nagusia, bueno, ba, baserritarrek beren enpresako lanaldia 50% batean murriztea da, ba, bi jarduerak baserria eta enpresa modu profesionalean bateragarri egiteko aukera izan dezaten. Ez dakit gogoratzen zeraten, baina programa honen lehen deialdia atera genuenen aurtengo otsailean, eta hilabeteko epean bakarrik esango nuke eduki genduela zabalik. Orduan aurkeztu zirenen atatikan 13 pertsonak onartutzeko modua izan dugu, baina kontutan ikusita harrera ona jendearen eskari dexente geneuzkala, jendeak eskatzen genuen paper guztiak aurkezteko epea oso laburra jarri genuela, ba, berriro deialdia ateratzea pentsatu dugu eta kasu honetan iraila arte luzatuko genuke deialdia. Hasiera batean 300.000 euroko diru partida baten bideratu dugu, baina gehiago behar izan ezkero gehitzeko ba, aukera horrekin, ez? Baserritar misto profesionalen ezaugarri nagusiak lehen ere aipatu genituen, baina azkar-azkar gogoratuko dizkizuet. Bueno, ba, konpromiso bat hartzen da, 6 urtetako konpromiso baten hartzen du baserritar izan edo jarraitu nahi duen horrek. Baserritar horri bi zatitan 60.000 euroko diru laguntza bat emango zaio, bat hasieran ebazpena egiten zaionean eta gero handikan 2 urtetara bestea, eta aldiz enpresari, ba, jardunaldia gutxitzeko baimena eman dion enpresa horri hogeita hamairu, hogeita hamar mila euroko ordainketa bakar bat egingo litzaioke. Eta programa hontan parte hartu nahi duen baserritar horrek, ba, 18 eta 55 urteko adinean tartean egon behar du, kontratu mugagabea bat eduki beharra dauka enpresan, lanaldi 50% gutxitzeko konpromisoa hartzen du, ustiategi Gipuzkoan eduki beharra dauka, nekazaritzako gizarte segurantzan alta eman beharko luke, eta 6 urte ondoren, ba, konpromisoa hartzen du, bideragarritasun plan bat aurkeztu beharra dauka orain, baina hemendik 6 urtetara, ba, gutxiengo jardunaldi bat eta gutxiengo diru sarrera batzuk dauzka justifikatu beharra baserritik, ez? Eta enpresaren kasuan, bueno, ba, enpresaren baldintza izango litzake zer ikusirik edo loturarik ez izatea lehen sektorearekin, eta noski adostasun bat sinatu beharra daukate bi aldeek, ez, enpresak eta langileak. Nik esan programa hau lehen sektorearen erreleboa sustatzeko bokazioarekin sortu zela, baina bueno, honen arrakasta datza enpresak prest egotea baserrian jardunaldia gehitu nahi duen edo lanean jardun nahi duen baserritar langile horrekin adostasun bat lortzeko, aurreko deialdiaren ondorioz parte hartu duten enpresa eta baserritarra zoriondu eta eskertu nahiko nituzke, eta bueno, 13 hauei orain deialdi berria irekitzen dugunean, pentsatzen dugu, aurtengo urtean beste horren beste apuntatzeko izena emateko aukera izango dutela, eta ea arrakastatsua izaten jarraitzen duen. Eta bigarrengo gaia, azkar-azkar, landalurren mugen digitalizazioa. Hau, dakizuen bezala, Gipuzkoan oso 85% ingurua lurjabe pribatua dira, oso lur zati txikiak edo partzela txikiak dauzkagu, belaunaldi aldaketak eragiten du ondoren lur horiek jasotzen ditugunak ez ezagutza handia daukagula lur horiekiko, nun dauden mugak eta 2021ean hasi ginen programa honekin, eta bere helburua da, udalekin batera, lurjabe pribatu hori aukera ematia beraien lur partzela edo lur sail horiek mugak digitalki jasotzeko, ezta? Jadanik, kasu honetan deialdi honen bidez, diru laguntzaren edo kostu guztiaren erdia foru aldundiak bere gain hartuko luke eta beste erdia udalak hartzen du bere gain. Lurjabe pribatuari dohainik gertatzen dio, eta esan, orain arte 36 udalerritan, martxan jarri direla digitalizazio lan hauek, pusketaka egiten ari da herrietan, baina 2025eko urte honen amaierarako, jadanik edukiko ditugu 11 herri beraien udalerri osoa digitalizatua izango dutenak, ezta? Eta hau izan nere aldetikan, ez dakit gaztelerazen esan behar, gero, bale, ba. Bai, eta nik, bukatzeko bai gogoratu nahi dut, datorren larunbatean, maiatzak 31an, Abadia Sariaren 25. edizioaren barruan, antolatutako programaren, ekitaldi nagusia ospatuko dela, hain zuzen ere Ruper Ordorikaren kontzertua Hendaiako Abadia Jauregian. Hitzordu horren garrantzia azpimarratu nahi dut, herritar guztientzat irekia izango dalako. Gogoratu 2024an jaso zuela Ruper Ordorikak, Abadia saria, eta, kontzertu intimo eta doako honetara, joateko, animatu nahi ditut herritarrak. Esan dudan bezala doakoa da, baina gonbidapen horiek, eskuratu egin behar dira, eta horretarako gipuzkoa.eus Abadia saria webgunean eskatu behar dira. Eta baita ere, gogoratu aurtengo Abadia saria gure zirkoari eman zaiola, 1996tik Gipuzkoako Foru Aldundiak bultzatzen duen sari honek euskararen normalizazioan nabarmen lagundu duten pertsona eta elkarteak edo kolektiboak, nolabait, hauen ibilbidea aitortzen du, eta aurtengoan esan dudan bezala gure zirkoak jasoko du, eta, sari horren, emate edo ekitaldia ekainaren 19an, Eibarren izango da. Como decía en euskera, hoy me acompaña el diputado de Equilibrio Territorial Verde, Xabier Arruti, para dar cuenta de los acuerdos que se han adoptado en el Consejo de Diputados celebrado esta mañana. Pero, quiero empezar haciendo una valoración de la campaña de la renta que llega a su ecuador. Entra en su recta final, mejor dicho, y a falta de un mes para que concluya el plazo de presentación de las declaraciones, hacemos un balance positivo. Se han aceptado y se han presentado un total de 320.226 declaraciones, lo que supone el cumplimiento del 76% de lo que estimaba al inicio la Hacienda Foral, porque, se esperaba que se iban a recibir en esta campaña 422.000 declaraciones. Arroja, pues, un balance muy positivo y está transcurriendo la campaña con total normalidad y en base a lo que se preveía. Del total de las 285.595 propuestas de autoliquidación elaboradas por parte de la Hacienda Foral y enviadas a los contribuyentes al comenzar la campaña, se han aceptado a día de hoy un 74% de las mismas. Y de las propuestas aceptadas, casi 160.000 han resultado a devolver y algo más de 50.000 de momento a ingresar. En cuanto a los canales que la ciudadanía ha utilizado para aceptar estas propuestas, destaca Internet, que es utilizado cada vez más, rozando el 69%, seguido en un 30% aproximadamente de la vía telefónica. Además, también hay que destacar que la nueva aplicación que se puso en marcha para móviles y tabletas, Errenta Plus, también ha sido utilizada para aceptar algo más de 3.600 propuestas, lo que representa un 1,7% del total. Y también, bueno, pues la vía tradicional de la declaración presencial a través de cita, bueno, pues se han concertado algo más de 92.000 y de ellas aproximadamente 2.300 también se han tramitado a través de la aplicación Errenta Plus. Por lo tanto, bueno, una valoración positiva y recordar que todavía queda un mes para hacer la presentación de la declaración de la renta y así cumplir con las obligaciones de contribuyente que tenemos con la Hacienda Foral. Y ahora le doy la palabra a Xabier Arruti para que dé cuenta de las decisiones que se han tomado en el Consejo de Diputados de esta mañana. Bueno, en relación al Departamento de Equilibrio Territorial Verde, hemos aprobado dos convocatorias de ayudas. Una, la de Baserritar Mixto Profesionala, es una convocatoria que también la publicamos en el mes de febrero, pero bueno, un poco viendo los plazos y la acogida que ha tenido, hemos decidido sacar una segunda convocatoria que se va a alargar hasta el 13 de septiembre. Y bueno, como ya dijimos en su momento, el programa Baserritar Mixto Profesionala nace un poco con la vocación de fomentar el relevo generacional del primer sector, de manera que, bueno, aquellos baserritarras que trabajan en otras actividades, en la empresa, en la industria, lleguen a un acuerdo con la empresa de manera que puedan reducir su jornada laboral al 50% y compaginar así el trabajo en la industria o en la empresa o en un despacho, en una consultoría, con el trabajo en el caserío. Y bueno, pues, así favorecer e impulsar un poco el sector y el relevo generacional. Es el momento de expresar el agradecimiento a los que en esta primera convocatoria se han presentado, tanto a las empresas como a los baserritarras, y decir que esperamos que, además de las 13 solicitudes que hemos aprobado de la convocatoria de febrero, a lo largo de este año podamos aprobar otras tantas y así cumplir un poquito el objetivo que teníamos marcado. En relación en la segunda convocatoria de ayudas que hemos sacado ha sido la ayuda a la digitalización de los lindes de las parcelas rurales de Guipúzcoa. Es una iniciativa que pusimos en marcha en el año 2021. La realidad de Guipúzcoa es que tenemos el 85% de la superficie de Guipúzcoa es suelo privado, es terreno privado. Son parcelas muy fragmentadas, son muy atomizadas y, por tanto, con el cambio de relevo generacional hay mucho desconocimiento en cuanto a dónde están los lindes y los límites de esos terrenos. Y bueno, la idea era el poder ofrecer una convocatoria de ayudas en la que también participan los ayuntamientos. Diputación sufraga el 50% del coste y el resto del 50% lo asumen los ayuntamientos, de manera que al particular no le supone ningún gasto la limitación, el definir los lindes digitalmente. Como decía, se han lanzado, son 36 municipios los que se han apuntado desde el 2021 y esperamos que en el 2025 por lo menos haya 11 municipios que hayan cubierto toda la superficie de su municipio, ¿no? Y esto es un poquito lo que yo quería contar. Vale, eskerrik asko, Xabier. Yo, para finalizar, quiero recordar, como he hecho en euskera, que este sábado, el 31 de mayo, tendrá lugar uno de los principales actos programados por la especial edición de los Premios Abadía de este año, que cumple su 25 edición y que será un concierto que ofrecerá Ruper Ordorika en el Palacio Abadía de Hendaia. Quiero recordar que Ruper recibió el premio Abadía el año pasado. Será, bueno, pues un concierto muy especial que se quiere compartir con todos y todas, y por eso, bueno, pues será. Un concierto gratuito y al que podrá acceder quien así quiera. Estas invitaciones son gratuitas, pero es necesario que se soliciten previamente en la web gipuzkoa.eus Abadia Saria y, bueno, pues animo a la ciudadanía a que no se pierda esta oportunidad de escuchar a Ruper en un marco pues bueno, pues tan entrañable, ¿no? Este premio, que está impulsado por la Diputación Foral de Guipúzcoa desde el año 1996, reconoce la trayectoria de personas y colectivos que han contribuido de manera destacada a la normalización del euskera, y aprovecho también para recordar que este año será Gure Zirkoa el que reciba el premio Abadía y el acto de entrega se celebrará en Eibar el próximo día 19 de junio. Eta, bueno, nere aldetik edo gure aldetik hauxe zan guztia, galderarik ero baldin badaukazue, zuen esanetara. Ez dago? Vale. Eskerrik asko. Ondo. Una cosilla de la nota, hay un porcentaje que no es correcto. Es el del titular, ¿vale? No se puede asumir esto, o sea, he mandado la corregida, pero, o sea, simplemente vale. El 49%. No, Ah, es que falta todavía parte, o sea, este es el incorrecto, ¿no? Eso es, del titular, o sea, todo lo demás es correcto, sí. Vale. Sí, vale. Perfecto. Hori da, borra, ya está, todo lo demás es correcto. Vale. Sí, pero no se puede sacar el porcentaje todavía ese. Vale, nada, arreglado. En komisionesek atea zun oharran inguruen nahi nun galdetu, bueno, lotsagarritzat jo dula aldundien jarrera euskara eskakizunen epaien harira, eta ber, aldundiak ze erantzun emateien horri edo ze balorazio. Bueno, hau beste bat gehiago da, azken aldian jaso ditugun epaien artean, eta, bueno, nik berretsi behar dut Gipuzkoako Foru Aldundiak beti euskararekin, izan duen konpromisoa, orain arte egindako ibilbideari esker lortu dugu, alde batetik, herritarrek zerbitzuak euskeraz, jasotzeko daukaten eskubidea bermatzea, eta baita ere, erakunde bezala, gure, lan hizkuntza, normaltasun osoz euskara izatea, ez? Beti esan ohi dugu eta horrela mantentzen, gara, azken muturreraino eramango ditugula auzi hauek, bide judizialak agortuko ditugula, gure deialdi horiek, guk aterata bezala, izan daitezen, konfiantza jarri nahi dugu baita ere epaitegietan, momentuen baten, arrazoia emango digutela, eta, gero, beti, esan ohi duguna baita ere, ez, beharrezkoa izango dugula, legedi aldaketa bat, berme juridikoa behar dugulako gure lan eskaintza publikoak ateratzen, ditugunean, eta batez ere, batzar nagusietan egin nuen bezala beste alderdi politikoei ere inplikazioa eta ardura eskatu, gai honetan, hau ez dalako bakarrik Gipuzkoako Foru Aldundiari eragiten dion kontu bat, baizik eta erakunde guztiok daukagu arazo berdina, arazo deitu ahal baldin bazaio behintzat, eta horregatik uste dut, elkarlana beharrezkoa dela, eta batez ere, lege aldaketak, burutu behar direnean, guztiok, ardura politiko horrekin, jokatu beharko dugula. Bai. Bueno, decía que ayer saltaba la noticia de una valoración que hacía Comisiones Obreras de una sentencia que salió en marzo ya, una sentencia que de alguna manera, corroboraba también la sentencia previamente dictada por el juzgado de lo contencioso de Donosti. Y yo en ese sentido lo único que puedo decir es que nos mantenemos firmes en nuestra voluntad de que la Diputación Foral de Guipúzcoa continúe el camino que ha iniciado hace muchísimos años en la normalización del euskera, en garantizar a la ciudadanía de Guipúzcoa el que pueda recibir los servicios públicos que desde aquí se dan en el idioma que elija, y que también la propia Diputación, con toda normalidad, decidió hace muchos años que su idioma de trabajo sería el euskera, así lo es y así queremos que siga siendo. Por lo tanto, nosotros agotaremos la vía judicial en todos los procedimientos judiciales que se han iniciado para anular nuestras convocatorias de empleo público. Y también hacer un llamamiento a la necesidad de cambios legislativos que doten de seguridad jurídica a todas las convocatorias de empleo público, no solo de la Diputación Foral de Guipúzcoa, sino de todas las instituciones vascas. Y, por lo tanto, tal y como hice también en una comparecencia en las Juntas Generales de Guipúzcoa, hacer un llamamiento también a otros partidos políticos para que actuemos todos con responsabilidad y altura de miras en una cuestión que nos atañe a todos quienes tenemos responsabilidades de gobierno y responsabilidades también de convocar procesos públicos de empleo, que además estamos ahora mismo en un momento especialmente delicado en este sentido, porque siempre hablamos del gran relevo generacional que se está produciendo en todas las administraciones públicas vascas, lo cual lleva implícita la necesidad de convocar ofertas públicas de empleo y también para poder mantener las tasas de interinidad en los porcentajes que se nos exigen, ¿no? Por lo tanto, reafirmamos nuestro compromiso y también hacemos esa petición de que se activen los mecanismos necesarios para cambios legislativos que doten de seguridad jurídica las convocatorias públicas de empleo. Besterik? Mila esker, danoi.